Andueza jaunari eskatzen diogu utz diezaiola demagogia egiteari eta sentibera izan dadila euskal erakundeek duten implikazioarekin. Eta izan dezala, bai kolektiboekin eta bai gizarte eragileekin implikazio handiagoa. Joan den igandetik, gai hau hauteskunde testu inguruan kokatu duen pertsona bakarra, Eneko Andueza izan da. Edozen gairekin elektoralismoa egitea oso larria bada ere, askoz larriagoa da, pertsonen arreta eta harrerarekin eta haien eskubideekin elektoralismoa egitea. Denak ez du balio politikan, Andueza jauna.